Egunon Euskal Telebistaren niko zentzule zareten guztioi. Sevillan gara gaur, San Migueligaren 14. edizioa ordula orden barru hasiko da hemen, Guadalquivierreko uretan, eta genuen gogoa nola ez, negua luzea egiten da eta arrauntzale guztientzat, araularientzat ere bai, klub guztietako ordezkarientzat, antolaketa lanetan ari dinerentzat, guztientzat. Orain ez, orain hemendik aurrera lehiaketa, benetan latza, irailaren 3. asteburura arte, eta hasteko erlojupeko estropada binaka joango dira hemen ontziak, eta ur lasai geldoetan, hau ibaia da, baina ibaiaren zati berezi bat, esklusa bidez iaia hildako urak dituen estropada eremua, eta horretxek behar du gure adituaren lehen komentario. Ibon Gaztañazpi, egun hau zemuz gara? Baita zuri ere, Miguel. Bueno, oso guztua egia esan. Epel, ez da, epel. Pero aukeran gehiegi guretzako. Eta, bueno, zuk esan da bezala, ligaren 14. edizioa, gaur azten da. Estreineko estropada honek beti izaten du berez, interes berezi bat, eta nik esango nuke, ona etortzeak Sevillan estropada eremu honek hain zuzen ere tradizio ikeragarria dauka, hemen munduko txapelketak ere jokatu izan dira, eta nabarmenduko nuke, gutxitan bezala, hemen alderik ia ez dagoela edo ez dagoela kale batetik bestera, eta hori oso gutxitan esaten dugu. Eta arraun aditu asko dagoela hemen, goi mailako arraunlariak, olimpiarrerako elkarteak eta punta-puntako lehiaketak ikusten ohitua daude hemen Sevillan. Hori da, eta oso eskerrona, una dirazi dute traineruak eta ona etorri direlako, eta ikusi besterik ez, gaur hemen zenba jende dagoen, 6 ikusmin piztu duen, eta atzo ere zer gertatu zen. Hori ikusiko dugu lehenik eta behingoz, hain zuzen atzo estropada berri bat izan genuen, olimpiarreran, eta lau talde bertako Betis eta Sevilla, Andaluziako beste ordezkari bat Malaga, eta laugarren sortzikoa Euskal Herrikoa, Jon Salzamendik prestatutako sortzikoa. Eta seriak lehenengoz, eta gero final txikia eta final handia, eta laburpentxo bat prestatu dugu, eta hori ikusiko dugu, oraintxe jarraian, lehenik eta behingoz, prestaketa irteeratik, izan ere hemen errendimendu handiko bereziko zentro ederra ere badago, Ibon Gaztañazpi, zuk ere gainera hemen egin duzu, arraunketa, olimpiarerako saioak eta txapelketak, eta honek baldintza alde hortatik oso ona ditu. Pentsak, hemen mundu osoko aholku mugikorreko selekzioak etortzen dira, ibai honetarantxe, gaur estropada jokatuko den eremu honetara, eta hor, errendimendu alduko zentro horretan, hor kontzentrazio luzeak egiten dituzte, eta oso prestatuta dagoen egoitza da. Lehenengo seria, Betis eta Euskal Selekzioaren artekoa, eta Aixa nagusitu ziren etxekoak, Betiseko ordezkariak, eta gero, lehen serieko beste bikotea, Sevilla eta Malaga, eta hemen ere Sevillakoak ongi nagusitu ziren. Hori da, bueno. Koska bat gorago. Batez ere Sevilla. Sevilla eta Betiseko sortzikoak, aipa dezagun, azken urteabetan, Labradores, ibili dabilela hor, punta-puntan, eta Labradorezko sortziko horretatik, 6 arraunlari, atzo Betiseko sortzikoan jantziren, beste 2 nautiko de Sevillakoak izan ziren, eta serien laburrak 500 metroko lana. 500 metroko lana izan zuten, eta hasieran 1000 metrokoa egiteko, baina gero arduradunekin hitz egin da, eta erabaki zuten 500koak egitea, orekatuagoak ikusgarriagoak baita ere, Ibon. Hori da, eta 1000 metrokoa gainera prestatu gabe egon da, hor Euskadin eta aholki mugikorrean ibili ezten jendeak osatu zuen, atzo Basque Country, Euskadiko sortzikoa, eta hori 1000 metro kehitxo zela eta erabaki zuten, 500 metroan botatzea. Bigarren serian Betis eta Malaga, Betis Aixa nagusitu zen. Hori eta pixka ja finalerako eta... Eta gero Sevilla eta Euskaldunen artean ere, Sevilla nagusitu zen, eta hor garbi ikusi zen, indarra, gorriek eta perdek zutela gehien bat, Ibon. Hori da, lehen esan da bezala. Hemen Sevillan, batez ere, 2 arraun elkartek dute tradizio handia, lehen aipatutako Labradores eta Club Náutico de Sevilla, eta azken urteetan Labradoreseko sortzikoa dabil puntan, arraunlari gehienak Betisekin joan ziren, eta Sevillan gazteak joan ziren. Tartean, arraunlari honak eta instalakuntza bikainak ere bai. Kategorikoak. Baita, pantalanak eta gimnasialekoak eta dena. Hemen arraunlari juvenilak ziren, gazteak gehienak. Eta zaleak, estropada eremuaren ertzetan, eta, azkenean garbi zegoen Betis eta Sevilla,
favorito bezala egin dituela, eta hau elkatu ziren, gainera finala hundirako. Zailkatze saiotan Betisek dena irabazi zuen 9 puntu, Garaiak 3 puntu zituen, serie bakoitzean, eta Galtzaileak bat, Betisek 9 izan zituen, Sevillak 7, Euskal Selekzioak 5, eta Malagak 3 besterik ez. Eta ondorioz final txikian, Euskaldunak eta Malaga, eta gero finala hundian Betis eta Sevilla Ibon. Hori da, horre Euskalduna ikusten ditugu. Zan dezagun, hor besteak beste, Jon Salsamendik arraun egin zuela, eta Kaikuk, Zierbenak eta Portuk utzitako, gaur arraun egin behar ez duten mutileak ziren tartean, eta hor ikusten dugun, 7. tostan ikusten dugun arraunlaria, Agirrea bizizenekoa, baina Sevillara, punta-puntako estropalaria izan dakoa, Klimen de Marko eta konpainiarekin, hor irabazten ibilitakoa punta. Eta final handia Ibon. Hori da. Hortagoeneko haizeak ere, ikusten dugu nola nabarmen altza egin zuen, finalean eta denbora kaskarragoak egin zituzten, kanporaketan baino, eta horra, Betis, nola nagusitu zen. Ondo. Denborak ez ziren atzo, gauzarik aipagarriena, baina Betisek 26, 89 eta Sevillak 28, 63. Esan bezala, Betis lehenengoz, 2. Sevilla, 3. Euskal Selekzioa eta 4. Malaga, sari banaketa ere bai gero, eta txapelak, eta, esan daiteke, nolabait tostako arraunketak, olimpiarerako arraunketari egindako keinu eta omenaldi bat ere bai, ona etorrita Sevillara, eta hor Paltza Anderea, Eusko Jaurlaritzako ordezkaria, Sevillako agintariak, eta Pedro Andueza, ligako presidente jauna ere bai, eta saria Betiseko ordezkarientzat Ibon. Hori da, Noe Guzman, dugu hori punta-puntan aritutako arraunlaria, eta San Juanen. San Juanen aritutakoa, tostako arraunketa ezagutzen duen gizona, gainera. Hau irudia, eta orain jarraian protagonisten txanda labur-labur, alde batetik Guzman bera, zuzeneko irudiak hauek, estropada eremua, eta olimpiarerak protagonistak orantxe labur-labur zuen pantaileta. La verdad que ha estado bastante bien, muy emocionante, y al ser unas regatitas así tan cortitas, de mucha intensidad, la verdad que daban para disfrutarla y sacarlo todo. Sí, bueno, la verdad que ya hecho barco lo tenemos bastante rodado de nuestra regata, la Sevilla-Betis, y hombre, sabíamos que teníamos un potencial que teníamos que ir poquito a poco, no desgastándonos desde la primera serie para llegar a la última con garantías, ¿no? Entonces hemos ido progresivamente cada vez aumentando la fuerza para llegar a tope a la última. Improvisazio puntu asko izan du, azkeneko momentu arte ez ziur jakin zeneke parte hartuko zuen 8, baina argi genuekan 8 bat atera bertzelara zeola, eta atera deu, eta gero, ja uretako kontuk, nera aleti personalki, esaten bezala berotu aldiarra, baina uste baino beto eta kontentu. Pixkak gogoratu dit aurten Euskal Telebistan aizkora pustuk eta ikusten, aizkora probak, beste australiano honekin da zet diferente dan, hemen nausi izan dare, lan motzetan zez berdina dian gauzak ez da, barraunen de pixkat hori gertatzea. Adibide ona, eta azalpen ona eman du Jon Salsamendik Basque Countryko arduradun bezala bera, arraunari bezala ere bai, eta berotu aldi hartuta, eta azalpen ezin hobea eman du. Hori olimpiarerako saioak atzo ekarritakoa, orain San Miguel Ligaren hasiera, 14. edizioa da, Basque Country banderaren 4. edizioa hemen, hasierako ontziak binaka doaz, eta Zumaia eta Portugalete berehala lanari ekiteko prest, baina minutu bat eskaini behar diogu orain aurrez grabatutako elkarrizketatxo badugu. Pedro Andueza jaunarekin, hain zuzen TKE ligako buruarekin, San Miguel ligako arduradun nagusiarekin, eta hauesek bere hitzak gaurko estropada honen atarian. 14ª edición de la Liga San Miguel, estamos en Sevilla con mucho calor. ¿Y qué sensaciones tiene el presidente de la Liga? Bueno, pues un poquito la sensación de siempre cuando vamos a comenzar, ¿no? Unos nervios, pero prudentes. Creo que vamos a estar a gusto y nada, ni calor ni nada. Aupa Sevilla. Muy bien, y además con un guiño importante ayer al Banco Móvil, con una regata Sevilla, Betis, Málaga, Basque Country, que fue también en cierta medida un éxito, ¿verdad? Sí, siempre no sabes qué va a pasar, pero la colaboración que tenemos siempre donde vamos, y aquí no ha sido otra vez igual,
fue fenómena, fue divertido y al final hubo gente y nos pasamos todos un buen rato con esto. Una última pregunta, como siempre, en referencia al campo de regateo. Siempre que salimos de la cornisa cantábrica tenemos preocupaciones, algunas dudas. Parece un campo de regateo que no va a generar dificultades, son aguas muy tranquilas y además una zona ya muy probada por los especialistas de Banco Móvil, incluido con un campeonato del mundo, ¿verdad? Correcto, es un campo internacional, aquí no va a haber diferencias, quizá haya viento, pero el viento es igual en todos los sitios y esta va a ser la mejor regata, la mejor medida, sin ninguna duda. Muy bien, pues así me gusta verte, con mucho optimismo y energía, Pedro. Que haya suerte y adelante. Que sea así todo el verano, gracias a vosotros. Eskerrik asko. Pedro Andueza jaunaren azalpenak, eta esan dezagun, Sevilla ezagutzen duzuen ontzat hiriaren zatirik berrienean dela, Kartujako pasarelatik irteera, eta ontziak gero barketa aldera joango dira, pasa eta hortxe kanpoko balizak nola bitezateko, Ibon Gaztañezpi. Eta gainera, erdian jarrita dauden beste balizak bereizteko, nolabait bi kale ditugu. Ez nahazteko. Nahazteko arriskurik izan ez da din hemen, ezta? Garbi eukidezaten guztiek, minutuko tartean doaz lau, eta ez dela arazorik izango. Hemen urrearen Torre del Oro ditzen duten hemen bikaina, iriz zoragarria da, Sevilla, eta turistez josita, beroa bai, baina egia esan egun ederrak pasatzeko modukoak, eta Euskal Herritikan etorri dira baita ere, esan behar dugu, onuntza, egun batzuk asteburua pasatzera, eta arraun munduarekin nolabait beste toki berri bat ezagutzera, eta egia esan itxura ederra du baita ere, estropada eremuak, hor egia esan toki asko, udaletxe inguruan, eta Giraldan, eta, egia esan, hiri zoragarria dugu. Sevilla, Ibon. Hori da, tatzo beste hemen harri jasotzaileak eta ibili ziren. Euskal Herritik torritako jende hau hor, Alameda Zalen gunean jarri dute, eta dantzariak ere bai izan ziren, ikaragarria. Eta hauesek, eta zerua, hause da, urdina, temperatura, bero, gaur, 33 ere igoko dala, atzo 17 ere ikusi genuen, eguzkitan, termometroren bat, eta, horrekin ere, burrukan egin beharko dute Kantauri aldetik etorritako arraunlariek, Ibon. Nola ez, eta hala ere, orain aizetxo pixkat badabil, eta horrek gaur bezalako egun berotan, arraunlarien jardunak asko lagunduko. Ventilatu egiten duelako, eta gaur arraunlariek guztigarriak eta hartu beharko dituzte, gaur, Mikel, esan dugu, kaleen arteko diferentziarik ez, baina beste eragile bat oso kontuan hartzekoa, beroa, eta hori kudeatzen jakin behar da, berok eta segurazki laburragoa egingo dute, denak, esan da bezala, ondo hidratatu beharko dute, baina hor mutilik eta galbanduta geratu ez dadin. Atzo egin zuten, jadanik saioa, batzuk ostiralean ere bai, adibidez hemen izan zen Orio, Portugalete, Zumaia ere, geure begiekin ikusi genituen hemen, eta oso serio, eta bekaldeko ontziak denak test handiarekin, gogo handiarekin, baina hemen puntuak hasiera-hasieratik dira garrantzitsuak, ez dezagun ahaztu, 19 jardunaldi ditugula, eta egia esan uztaila, erabaki horra izaten dela, ez garaia zein den jakiteko, baina bai bekaldeko postu horiek eta finkatzeko, Ibon. Pentsa, gaurko estropada, eta gero, ekaina bukaeratik, uztaila hasieratik eta abuztuko etena bitarte horretan, 10 estropadetan, hor jetxirako postuak, hor asko eta asko erabakiko dira, eta ez dezagun aztu gainera. Aurten, Mikel, orain arte inoiz ez bezala, lehenbiziko 4 asteburutan, 4 erlojupeko izango dituztela. Erlojupekotan berez diferentziak murritzagoak izaten dira. Eta nik iruditzen zait, hasiera honetan, segundu gutxian puntu asko eta asko, eta puntu erabakigarriak jokatuko direla. Hori badakite prestatzaileek, eta gaur berak, kanbadoz berak esan dit, horrela esan dit, jendia inoiz baino finago ikusten ari naiz. Gaur erlojupeko lana, eta gero, urrengo asteburuan San Migueligak etena izango du, Kaeligak ez, Kaeliga ere atzo hasi zen, eta ondarrutarre lortu zuten garaipena Bilbon, urrengo astean Getariatik eskainiko dugu, igandean, gaur 8 estropada, Kaeligakoa, baina Ibonek esan bezala, uztailean gainera eta larun batetan, bai izango da estropada bian Astilerorena, etxean erlojupekoa, hori jokoa ere bai, uztailak 9, eta uztailak 16 Bilbon. Beraz, egutegia aurten horrelaxekoa antolatu dute, eta alde hortatik, nolabait demoraldiari hasiera emateko modu ezberdin bat, Ibon. Hori da, erlojupekoan eta
ibaian, herrioan, urmeetan, estropada asko eta asko. Itxas ondoak aipatu ditugu leno, eta hemen esan dezagun, sakonera, gutxien dagoen lekuan, esan digutenez, 4 metro badirela. Lau eta 6 estropaderen zatirik ondienea. Bitartean, zerbait helduko dio, zerbait, ondoak traineruen joanari, baina, bueno, iruditzen zait aparteko, apatetik bestea diferentzialik ez dela hongo. Bueno, ontziak hortxe. Binaka doaz eta lehenengoz joan zen urteko zailkapen nagusiaren arabera, azken lau apalenak eta badoaz. Alde batetik Igoberriak Zumaiarrak eta bestetik playoffean mailari eutsi zion Portugalete. Eta minutu bateko tartean jarraian, lehenengo kaletik Zierbena eta bigarrenetik Astillero joango dira. Eta, erlojupeko lana dugu, haizeak momentuz eragin ikaragarririk ez, prebizioak 8-10 markatua zuen, baina ez da horren bestekoa, orain behintzat. Eta, Patxi frantzesen mutilakor, Telmo Deune ontziaren aurkezpentsoa, Carlos Mendizabal veteranoa barruan, Gorrotxategi ere bueltatuta, eta, bueno, datua hor da. Eta bien bitartean, 15 segundu barru, lanean hasteko pronto, Zierbena eta Astillero. Eta dagoen haize apurra, orain, traineruen joanaren kontrakoa. Hortxe dira, badoaz, bandera bera, eta lehen txandako laguntziak lanean ditugu. Hauek 3 itsasmilak egingo dituzte, 4 joan etorriak, erlojupeko lanean, eta esan bezala, binaka. Ea nola moldatzen dire. Asko dago jokoan, hemen. Zalantzari gabe eta bekaldeko entzat esan dugu oso demoraldi garrantzitsua izango dela hau. Hemen Portugaleteko jarrilera eta Mancebon patroia, Karpintero fitxatu dute, baina Mancebon kokatu du Angel Gomez prestatzaileak, eta gero nobedade nagusia, hankekoak Ibon. Hori da, aurten Beñat Astelarra, Baborrean, eta Gorka Lobato, horiek fitxatu ditu Angel Gomezek, eta deigarriena behar bada hori, eta Portugaleten Vicente Carpintero iaz Zierbenan aritu zen patroia fitxatu dutela. Hor dira Zumaiarrak. Erditik, Gaur ez ditu ikusiko, Baborrera eta Estriborra joanez, esate baterako Portugaleteko itxasadarrean bezala. Zuzen. Eta patroia makurtuta, Jimeno. Eta Zierbenaren aurkezpena, Zunzunegi prestatzaile, arraunlari ere bai, eta bandaz aldatuta gainera aurtengoari dagokionez. Eta patroilanetan Jimeno, eta hemen azpimarratu beharko dugu, Ababorreko banda, Ibon. Hori da, aurten, Zierbenak fitxaketa eta aurpegi berri asko ditu, eta, pixkanaka danok ezagutzen joango gara, pixkanaka, baina nobedadea, Baborra ia guztia berria dutela, Iago Davila, Sergio Montenegro, Andoni Peña, Ladio Sánchez eta bar, eta, hori horrela izan dadin, Zunzunegik berak eta Jaime Riosek Estriborrera jo dute. Eta Astillero, Dani Perez prestatzaile, Jonathan Castanedo patroilanetan, eta pausu bat gora, eta ilustrea handi bat, Basile Matei Errumaniarra, hortxe berriro kontrankean, Ababorre. Hori da, iaz maila bikaina emantzun, Astillerok, nire ustez, iazko ez usteko osgarrienetako bat izan zen Astillero, eta aurten nobedade nagusia, Basile Matei historikoa. Pedreñan eta Astilleron eta aritutako arraunlaria. Patroiak makurtuta, Mikel, denak, Beharko. Dagoen aize apurra. Eta obsesio bat entrenamentu saioetan, da Ibon entrenatzaileen aldetik, eta asmatu egin behar, neurriak, eta gero ontziak arindu, ez da, Ibon? Arindu. Arindu eta arindu, Gaur hemen esan bezala sakonera gutxiko urak dira. Hemen horrek heldu egiten du. Beste kontua da hemen urgezak dira, hemen traineruak urgazitan baino gehiago sartzen dira, gainera, putzutan, eta zenbat eta karga gehiago atera, horixe da azkeneko denboralditan joera, baina ur, me eta sakonera gutxiko abetan eta gezabetan, oraindik ere gehiago eskartzen du. Erreferentzia GPS-arenak, Astillero denborarik onena markatzen. Zierbena baino 2 bizkorrago, Zumaiari 4 eta Portugaleteri 7. Eta badira, lanean 3 minutu egin ditu Astillerok, eta lehen abiatutako Zumaiak eta Portugaletek 4, eta tartetxoa bada, Ibon. Bai, pintxa, 3 minutuan 7 segundo, abantailea oso interesgarri iruditzen zait.
Marketa Zubiaren inguruan, hor Euskal Telebistaren kamarak ere bai hor kokatuta, estropaderemu berezia da hau, pentsa ezazue, itxaso zabaletik nora etorri garen, Sevillara, Guadalquivirera, eta aregin berezi bat ere bai hemen gure aldetik, zuei behar bezalako emankizuna egiteko. Eta Zumaia. han dira, maniobran. Zumaia bera aurretik. Bueno, Urrentxe Zumaia. 4:46 eta Portugaleteri 4:50. Iruditu zait, jarrilera, treniro gutxiago geratu dela, Hor segunduren bat ere, jana izango dio, nire ustez, Portugaletek Zumaiari. 4:46 Zumaiak, Portugaletek 4:50, eunenekoa baztertu, 3 segundo luze. Eta Astillero eta Zierbenaren artean, Kantabriaren aldekoa da GPS-a markatzen digun errentatxoa, segundu pare bat. Eta maniobra ostean, Zumaiak Portugaleteri 4. Erne, hor dira eta hurbiltzen, ja, bigarren luzean lanean Zumaia eta Portugalete, eta maniobran, hortxe Astillero bera aurretik. Astillero aurretik. Oraintxe Astillerok. 4:52. Eta 4:54 Zierbenak. 4:52 Kantabriarrek eta Zierbenak bi gehiago, lehen erreferentzia Astillerok. 4:52 eta luze bat egin eta gero, lehenengoak azkenengoari 8 segundo, Ibon. Asko iruditzen zait. Erlojupeko batean, eta Portugaleteren kaltetan, desente iruditzen zait. Zumaiak berak ere porturi, 4 segundo. Eta hori lehenbiziko luzea izateko, eta Zumaiari auspoa emango dio, gaur gainera lutos ditugu, Zumaiarrak, hain zuzen Luis Mari Osa, zuzendaritzako kide eta presidente horren ama, Maria Luisa Barrena Anderea, atzo joan zitzaigulako, gure doluminak, familiari, Arraun elkarteari, eta espreski Osa jaunari. Eta Zumaiarrentzat esan beharrik ez dago, nolako garrantzia duen gaurko estropadak. Baita Portugaleterentzat, guztientzat, baina klubakoitzat badaki gutxi gora bera, non arituko den, eta aurkari zuzenak nortzuk izango diren, Ibon. Hori da, Zumaiarentzat, Zumaia iaz kae bat ligan aritu zen, playoff bikaina eginda, lortu zuen, San Miguel ligara igotzea, eta hemen batetik puntuak daude, esan da bezala, horiek bere ez dute, garrantzia, eta gero bestetik, burua ere, gerra psikologikoak aurra hasiko da, eta irailera arte, ez da bukatuko, 15 eguneko etena ere badago, eta orduan, Sevillatik emaitzon batekin joateak, lagundu egingo di. Portugalete errekuperatu eginda, Zumaiaren tartetxo hori, 3 segundu luze ziabogan, orain gutxitu eta segundutxo bat besterik ez, Zumaiak Portugaleteri. Eta datua da, bestalde Astillerok Zierbenari maniobran 2, orain 4. Orain 4. Egira Astillero, 39 paladako erritmoan, eta hemen entrenatzaileen burua ustea horrelakoetan, indarra behar da, bestetik kiloak arindu, erlazio hori da betiko formula magikoa, arromundua. Hori batetik eta bestetik erreminta, Mikel, txirrundulariek eta askotan garapena eta desarrolloa piloiak eta nola erabaki behar izaten den, hemen ere bai. Hemen arraunekin, pentsa, ze urbare, hau putzu bada, azkenerako, putzua da korronterik gabeko haizea bai, edo itxasoan egin, ia 2 kirol ezberdin. Ez du zerikusirik. Bai, bere garaian, hiribiari bidea egiteko eta dirudienez hemen uholdeak eta izaten ziren, eta toki nahiko arriskutsua edo, ura askorekin zetorrenean ibaia, eta erabakizuten ibaia desbideratzea, eta hau ongi erabiltzeko, pentsa ezazue hemen nolako espoak eta zenbat gauza egin ziren, nolabait hau esklusa batzuen bidez, nolabait ur geldoak bihurtu, eta hiriari nolabaiteko zabalkunde handi bat eman, eta horregaitik ditugu horrelako ur lasaiak hemen. Begira, Portugaleteko arraunariak, guztiak txapelarekin, eta hau seguru entrenatzaileak. Eta Portugalete pare-parean, Ibon. Menkerra egongo da, Bai. Zumaiak, Mutrekun eta Lekeition, ikusteko aukera izan dugu, azkeneko 15 segunetan, eta orain arteko mailarik onena, nire iritziz, gaurkoa eta nabarmen, Mutrekun eta Lekeition gora berak gehiago izan dituzte. Badatoz, lan erditara oraintxe hurbilduko dira, eta Zumaia eta Portugaleteren artean segundutxo bat, garrantzitsua maniobra bondu egitea bientzat, zalantzarik gabe,
eta harrituta nago Astilleroren lanarekin. Astillerok Zierbenari 7, Zumaia eta Porturi 14, ia lan erditan, Ibon. Bai, ari da erakusten dagoeneko, Ani Perezen kuadrilla zerbait. Zumaia bera aurretik, tostaren bat, bai, Zumaia bera aurretik. Are bat tosta. Hoxe, besteik ez. Arazori gabeko ziagogak gaur. Segundu bat markatu dute, pasatxo. 9:41 Zumaiak, Portugaletek 9:43. Hemen, gurutze bidea orain jazten da, Hirugarren luze honetan, urme hauetan, bero honekin. Hor segi, ergometroan bezala ia. Hori da. Ergometroan bezala. Begira hor Mantzebon, ez zan duzu, danak Txano Txuriarekin, da seguru entrenatzailearen erabakiz. Mantzebon ez, patroi argaleta luzea bera. Piskat Portugaletek azkeneko urteetan hortxe izan du, gora bera, patroiaren postuan, eta horten Karpintero, nik uste dut asmo horrekin fitxatu dutela. Ze errenta handia Kantabriarre. Beldurgarria. Oso, ondo. Arrauna puskatu altzaio, arrauna puskatu, pala puskatu. Bai. Arraun txikia puskatu. Arraun txikiak, pala, hautsia du erabat. Carlos Iriondo, egurrezkoa darama. Ziaboga bat falta, bai. errenta badute eta, hori kudeatu beharko dute. Astillerok 9:26 lan erditan, Zierbenak 9:25, 9 segundu, 3 ontzi. Zumaiak 9:41, Portugaletek 9:43, Zumaia eta Porturen artean orain, 3. luzean, 2 segundo. Zumaia bera aurretik, baina begira, 9 segundurekin sartu da Zierbena, eta orain 5 segundora. Hor izan duten Astilleroko aurrekoak izan duen gora beraren ondorioz. Hala da. Bueno, honek emango dio, beste saltxa bat nolabait txanda honetako favoritoen arteko lehiari eta auspotu egingo du Zierbena. Zierbenak aurten fitxaketak egin ditu, eta bai bateletan eta bai traineriletan, eta neguko Euskadiko txapelketan, distantzia lutzekoan, ikaragarrizko lan egin zu. Neguko txapeldun, dana irabazi du, emaitzei eta erreparatuta zalantzari gabe Zierbena. Iaz ere, Estatuko Espainiako txapelketa lortu zuen irabazta, baina aurten beste patxara batekin edo, beste nagusitasun bat erakutsi du. Hemen Zumaiarrak osaren agindutara, uste dut garbi entzuteko moduan zaretela zuek, eta aurrera, ontzi barrura, salto egingo dugu. Josa mutilak animatuz, zintzo denak lanean. Isilik, Gustagarria, irudi hauek ikustea. Eta hor da, burruka, Zumaia eta Portugaleteren artean. Pare-parean dira. Estropadazia aurretik grabatu ditu Ibon Gaztañazpik, Angel Gomez arraunlari eta entrenatzailearekin hitz batzuk, eta lankideok prest dituzuenean, pantailan jartzeko moduan ere izan gaitezke orantxe berda. Astillero eta Zierbena tartea dago. Astillerok 6 segundu Zierbenari, eta 17 dira parean Zumaia eta Portugalete. Haze abantaila, Miguel. Zierbenak Zumaia eta Portugaleteri 17. Iaz Astillerok ere maila oso ona eman zuen, Ani Perez etorri eta talde ia eraberritu hartu. Demoraldi oso serioa egin zuen, da gero gainera abuztuan etenalditxo bat, Donostiako zerkatze zaila ondo prestatzeko, eta justu-justuan kanpoan geratu zen. Hori da. Horrela esan baditeke errebelazioa, iretzat, Astillero izan zen, eta horten. Horrendik ezin aterako ditugu ondorioak, baina maila bikaina. Hemen ditugu Portugaletekoak. Estribor espaldak txapela ere kendu du. Dena sobran. Dena sobran. Guzti galdatan, oso gogorra egiten da hori. Lankideok Angel Gomezen hitzak baldin baditu gaurera. Como cabe de esperar, pues nerviosos, con tensión, pero con ganas de que esto empiece ya para que se vayan aclarando un poquitín las cosas, ¿no? Bueno, yo creo que va a ser un campo bastante igualado, ¿no? Quizás hay tramos en los que creo que se aprecia que hay bastante menos calado, pero bueno, creo que el mayor problema puede ser el calor.
aunque hoy hay más brisa que estos días y a ver qué tal. Sí, está claro que llevamos 6-8 meses entrenando para este día, ¿no? Sobre todo para los equipos que a priori vamos a estar en la lucha por los puestos de librar el descenso. Entonces, nuestra día clave es hoy, ¿no? Hoy las 3 o 4 regatas siguientes. Ongi astea da helburua guztientzat. Pare-parean dira, Zumaia, Portu, Zumaia. Portugaletek ematen du branka aurretik zartua duela, bien artean segundu badago, ea maniobran, Ibon. Azken ziaboga dute. Zabalegotik datorrela bila denborazko Zumaia. Begira, denborazko nire iritziz bila Zumaia. 14 eta 56. Orain atera ezinik, begira, aurrekoak atera ezinik Zumaia. Eta 56 Portuk eta segundu bat gehiago Zumaia. Irteran gehiago izango dira nire ustez. Eta bestetik, Astillero eta Zirbenaren artean, bostera jetxida diferentzia, baina berriro igo da 9. Ea orain zer gertatzen den, Astilleroko aurrekoak ez dara ama, arraun motxik, eta hor lehen 3-4 segundo galdu ditu, ea orain. Espaldatzeko arraunik gabe, begira zabaletik. Hor tarteka ikusi izan dugu, arraun luzearekin ere, espaldian. Ez, begira, aurrekorik gabe. Erki. Orain babor guztiak, zitiak ari da. Orain gogor egin behar. Abiadura emateko ontziari. Orain izaten da arazo. Hor dago koska. Zuzendu ezinik. Orain zuzendu ezinik. 14 eta 29, eta 7 gehiago 14 eta 56 Zierbena. Nora joan den Astillero begira, Bazterrera nola joan den. Nire ustez, txanda hau gobernatzeko ez du arazorik izango, baina hor galdutako segundu garrantzitsu horiek behar bada, posturen bat gora egiteko, bigarren txandan aritzeko hurrengo estropadan, agian hortxe kaltea, Ibon. Bai, pentsa, horrentxe Astillero Zumaiari 21 segundu, esate baterako, horrek esan nahi du, ondo bidean, aukera izan dezakela Astillerok, bigarren txandakoei. Eta Portu joan eginda, Ibon. Portu Zumaiari 7 bitraineru. Niretzat nabarmen maniobra hortan gakoa, 3. ziaboga. Hor batetik bila joaten, Zumaiarrek, denbora asko behar izan dute, eta gero ateratzen ere bai, Zer den, 14 minutuan, hortxe batera egon, da minutu terdian, 6 segundo galdu. Eta akabo estropada askotan. Bizi, 40 paladatan. Postua finkatu dira eta uste dut ja ez dela aldaketarik izango. Zumaiak hasi bai bizi, lehen bi luzeak ondo, gero ja nolabait Portugaletek erakutsi dut zerbait gehiago eta azken maniobran aurretik kokatu dira eta nahiko garbi ditugu. Buruan Astillero begira Zierbenari 8, Portugaleteri 16, Zumaiari 23 orain. Astilleraren diferentziak, Zierbenari, Portugaleteri, Zumaiari bezala, oso interesgarriak iruditzen zaizkit, 8 Zierbenari, Zierbenak esan bezala kuadrilla dauka, Portugaleteri 16, eta orain Zumaia dator. Tiro eman da dator orain Zumaia. Dagoeneko pentsa, 3 traineru galduta Portugaleterekin. Bai. Horlako baldintzako gorretan. Orain nola baitere, alik eta duintasun handienarekin bukatu behar estropada. Zer den, une batean, buskatu da bien arteko lehia, ziabogan maniobran eta akabo. Buruaren lanak izango dira baita ere. Nekea bai, Ibon, baina buruak ere holakoetan zerezan ikaragarria du beti. Beldurtzekoa. Begira nola datozen. Denak zuzen. Kartuja ingurura hurbiltzen berriro. Jaun Andreo, Guadalquivíreko uretan. San Migueligaren 14. edizioa dugu gaurkoa. Euskadi Basque Country banderaren 4. edizioa eta gainera palmarezean aurreko 3 jokatuta, esan dezagun 2013an Bartzelonan Urdaibaik irabazi zuela. Urtebete beranduago Bartzelona baita ere hori jo. 15ean Andaluziara etorrita Malagara, Hondarribiak. Ea gaur bat-ematek errepikatzen duen edo eta beste garaile ezberdin bat izango dugun, ezta? Ea, nik jokatu behar nuke, 3 horietako baterek errepikatuko duela. Iaz gainera, Miguel, Hondarribia bai aurretik, baina Urdaibairi segundu erdia. 50 marreuneneko baterez izkion. Leia ikusgarria. Baldintza bikainetan, gure itxaso zabala zen, baldintza bikainak izan ziren. 10 segundu, Bai, Portugalete eta Zumaiaren artean. Ia mutilea, orain izaten da, arrauna, askotan kirol gogorra, orain hor joan egin behar da, Horra, Carlos Mendizabal eta bere esperientzia bera, pixka bat tiraz eta mutilea animatuz da... Fina dago, Lenguan bi hitzein dituen berarekin da... Fina. Gaur egun, Miguel, ez dago beste erremediorik, bestela prestatzaile edo entrenatzaileek,
kilotan pasata dagoena, ez dute sartzen. Ez dute barkatzen. Ez dute barkatzen. Tekaen arraun egin nahi duen arraunlariak badaki nola egon behar duen. Eta hor tripako eskorrarekin, eta, bueno, bustita, kantzez bustita, eta ez da inortxo ere ikusten dagoeneko. Astillerok Zierbenari 7-8, Portugaleteri 16, Astillerori ez dio ez ies egingo txanda honetako lehenengo postua. Zierbena atzerago ere eribili da, gehiago galduta. Hemen dator Jarrilera. Garbi Zumaiaren aurretik, bai! 19 eta 59. Gero bideo finixarekin zuzenduko dituzte denborak. Zumaiak, 9 gehiago, 3 traineru 19 eta 58. Tarte ederra. Eta 2 traineruko errenta. Jaun Andreok, urrengo bikotean urdina dira nagusi. Kantabriarrak Astillerokoak. Astillero Zierbenaren aurretik. Zierbenak azken luze, polita egin du, Atzerago ibili da Zierben. Astillero, hor da San Jose ontzia, bai! Dani Perezen mutilak posi. Oso ona Astillero. 19 eta 29. Eta 19 eta 36 Zierbenaren denbora. Hauesek beraz diferentziak eta bai horixe Astillerok egindu bai berea eta garaipen sendoa lortu ere Guadalquivierreko ibai honetan. Sevillan Jaun Andreok lehen txandak emandako hause da. Astillerok 19 eta 29, Zierbena 6 luze galduta bigarren. 6 segundo luze, Portugalete 19 eta Zumaia 28. Urrengo txandan, iragarkien ostean, lehenengo bikotea, Tiran eta San Pedro. Eta gero bigarrengoan, Cabo eta San Juan. Gero, hirugarrengoan gogoratu, lehenengoz Kaiku eta Orio joango direla, gero Hondarribia eta Urdaibai. Iragarkientzat orain tartetxo bat Jaun Andreok, bere alagara berriro San Miguel Ligarekin Sevillatik. Y Miquel. Ezin aldi.
Hemen txegara berriz ere, Sevillan Jaun Andreok eta lehen txandak emandakoa hause izan da. Euskadi Basque Country banderaren laugarren edizioa dugu, eta GPS-aren denborak eta bideo finisha ederki erabilita gero, denbora zehatzak hau esek. Kastillerok 19:29, 40:18, Zierbena gero bigarren 19:26, gero Portugalete 19 Zumaia 28. Erne Astearda eta bigarren txanda. Lehen kaletik Tiran, bigarrenetik San Pedro, lanerako prest Erne. Andera Gorria, bera! Hasi da bigarren txanda, Jaun Andreo. Ea ba, ikusgarria izan da lehenengoa. Bai, eta Tiranen irteera, lehenbiziko pala ere, harrigarria. Segundo bat, San Pedro hori, lehenbiziko pala ikeragarria jo dute, Tirango hauek. Hemen Tiran, Mardoko nontzian, Kanbados prestatzaile, David Alvarez, etxeko betiko patroia hor, eta hemen aurkezpenaren garaia, eta, bueno, aipadezagun etorri direla, hemen batzuk joan bai, baina etorri ere gizon garrantzitsuak, Hermo, Rodríguez, Nobel bera ere rekuperatuta, kuarela ona, itxuraz behintzat. Bai, bueno, iazko lanari, iaz Dani Perezek utzitako toki hartu zuen Jose Angel Kanbadosek, urte pikaina egin zuen, eta kuadrilla indartu egin du, beste kaikun aritutako, bi gizonekin. Gaur hirugarren tostan ari diren, Xaxa Hermo eta Alejandro Rodríguezekin. Erne orain Kabo eta San Juan, hor dira, Gorriak eta Arroxak, Boirokoak eta Pasai Donibanekoak. Oso bizi San Juan. Itxaro pentsu gainera, gora begira, oso tanda interesgarria hau. Alde batetik ikusi behar dugu San Pedroren isileko lan hori, Arostegi entrenatzaile lanetan hasita hor balda agertzen da, baina badakizue hori ez dela egia. Aurten Mikel Arostegi dela prestatzaile, eta Arostegik erabaki du konzentraturik, isilik, testetara agertu gabe, ekaineko estropadetan parte hartu gabe hor, segi, kronoarekin, bere markekin eta segi lanea. Fitxaketa handirik gabe hor, beste falta dira Aitor Balda eta Aizperro, San Pedro naritu zen, nobedade eta izen haundi, esan badaitek bintzat, Asier Karbaile da, iaz Orion aritutakoa, eta gero, gazteen aldeko apustua, San Pedrok, eta begira, lehenbiziko luzio honetan, bi segundo horreti dira. Hemen Kabo, Gustavo Vázquezen aginduetara, Kabok bigarren ontzia, emakumeen ontzia, traineru lanean, uretan, arrobiko lan handia, eta aurten gainera, ekarri dituzte Ferrol aldetik, Villa García Arousatik, gizon garrantzitsua, eta gainera, Luis Manuel González hankeko errekuperatu dute, eta hortxe da, titular bezala, eta... Andamiotik erori zen mutila. Hori da. Demoraldi amaieran joan zen urtean egintzun estropada bat, baina orain hasieratik hor da. Iaz, demoraldi borobila egin zuen, Kabok, Iago Davila, galdu du, aurten Zierbenan dagoen mutila treneriletan ere aritu da, Davila,
Eta hemen San Juan, eta azte honetan Joseba Fernandezek Euskal Telebistari argi izan dio. Helburua ez gara eskutatuko, ohorezko txanda. Azkeneko urteetan, pauso txikiak baino garbiak eman ditugu, eta orain tokatzen zaiguna da, horren bila joan. Alaxe da. Ohorezko txandaren bila. Eta, Beñate Izagirre rekuperatu dute, eta Arkaitz, gizon indartxu eta hundi ere bai. Hori da, Arkaitz Goñi, azkeneko Orion aritu zen, treniruan, eta berriro ere, San Juana etorri da. Eta Pedia Kantabriara, Pedreñan ibilitakoa Josebakin, eta, honek bere ibilbidea gero, Castron, eta hortxe da, posik. Hori da, gaur tostetan ez diren David Sainz ere bai, San Pedro aritutakoa, Gari Tolosa ere bai. Eta GPS-ak orain adirazten duena, bai, etzeguelakin hiletan. Denborarik onena San Pedro, San Juani eta Kabori segundutxo bat, eta Tirani bi. Begira, Zer den, San Pedro... Kirola eta isiliko lana, eta lehenengo luzea behintzat, San Pedro... Hortxeari da, maila honean egiten. Orain dela pare bat minutu esan duzu, Mikel. Aurten San Pedro oso gutxi ikusi dugu. Bi jetxieretan, azkenekoa San Pedroko jetxieretan. Eta orduan, maila kategorikoa eman zuen. Oso ondo ibili zen. Izuztekoa izan zen, eta ea gaur. Momentuz behintzat, gazteak eta oso ondo atera dira. Barne lineatik informazio hau entzun, eta honek nolako sasoia indarra, nolako auspoa emango dion kuadrilari, harrigarria izango da. Orain ere, lehenbiziko txandan bezalaxe, haizea kontra orgarbi ikusi dugu, bi patroiak. 3,6ko abiadura izan du, lehen txanda ipatu duzu, eta bataz besteko datu hori eman didate, ekialdekoa, lehen txanda. Zerbait gehiago, orain, baina norabide egin, Ugaitz, Mendizabal, orentxe altxa da, eta gaur bai, bide galtzeak eta, barka ezinak direla. 2 segundutan dira lau traineruak, ea ba orain. Hasi dira maniobrarekin. San Pedro bere aurretik. Gaur, plan honekin. 49 eta Tiranek 4:52. Zuzendu du San Pedro. Oso ondo ikusiko dugu, zubiko irudionekin, zeinek zuzentzen duen gaur lehenago trenerua. Ea ba. Momentuz, San Pedro txukun. Ziaboga ostean Tirani 3, eta Kabo eta San Juani bat behintzat bai, hori markatzen du GPS-a. Baina, Astillero baino, 6 segundo Astillero 4:52koa. Bai. Ea ba. Aizea purga gehiago izango da. Hori da. Atzo nabarmena izan zen ekarri aldia, ultimugiko horreko estropadan. Gaur alakorik, ez, momentuz. Ea zer egiten duen aizeak, Gainera, Noe Guzmanek, lehen aipatu dugu, Labradores taldekoa, eta San Juanen ibilitakoa, eta azalpenean esan zuen, eta San Miguel Ligaren web horri aldean ere hau ederki ikusi genuen, nola, Kartuja ingurutik ez duela horremeste jotzen, baina gero han barrenean, bai, han gehiago jotzen duen. Horrek guztien da, Uraxala, nabarmen. 4:59 San Juanek eta Kabok 4:50. Datua da Astilleroren denbora, 4:52koa, eta nolabait orain ea, bigarren luzean nola moldatzen diren, joan eta etorri egin behar da beti, haizearen norabideak eta nolako kaltea edo nolako mesedea gero arraunlariei jakiteko, baina datua hau da, joan, lehen txandako ontziak ondo joan dira, ea orain joan etorri eginda gero zer gertatzen den. Hor Uraxaleari begiratu hartzen, hor nabarmen ikusten zen, horrela, begiak itean bezala, eta hori haizea da. Gaurko haize honek, treneroaren Juanari eta gutxi eragozten dio, ez da itxaso hau, baina, 4:59 txanda honetako San Pedrok eta San Juanek, Portugaleteren 4:50ko hortan baita ere Kabo, eta Tiranek 4:52. Hau, benetan horrela bukatuko balitz, harrigarria litzatu. Harrigarria. Pentsa. Baina etxara ondo ezagun. Hemen ondorioa Juan Etorriarekin. Joan Etorria egin behar da lehenengoz. Hor, beste ondorio batzuk atera daitezke, baina Joan Etorria egin behar. Horain, San Pedrotarrentzat, ona dagoeneko Tirani, treneru bateko abantaila atera diotela. Eta hor badakigu, Galiziarrako gorrak direla, bai, baina noiz puzkatzen diren estropadak, 5-6 segundu lortzen direnean, hor normalean nahiko egonkorra izaten dira abantaila horiek. Eta gehiago erlojupekoan, eta gaur bezala herrioan. Ugaitz Mendizabal, aurkarian onden eta begiratzen ari zen, eta erreferentzio onak hartuko ditu demora guztian, San Juani 1, Kabori 2, Tirani 3,
Eta ea, orain luze honetan Kartujara bidean datoz eta banderak ikusten ditut, Mordoa, Kaikutarrenak, Hondarribiarren jarraitzaileak ere bai, eta Gorriak, Zumaiarrak eta Arroxaren bat ere bai, eta arraun giro polita, iruditzen zait dagoela hemen. Bueno, ala hobe. Eta lehia ikusgarria. Pasaitarrak aurretik, San Juan eta San Pedro eta San Juan, Kabo segundu batera, tiran 3 segundutan ditugu, lau traineruak. Eta lan erditako referentzia, Astillerok markaturikoa, 9:26. Lan erditan gogoratu, Astillerok zirbenari 9 segundu. Hala ere hor gora bera izan du, eta bere aurrekalariak arraun txikia hautsi, pala, krak. Eta, bueno, hor gero, pixka bat antzeman da, egon ezin hori, hala ere, Astillero nagusi izan da, garbi, lehenengo txandan 19 eta 29ko kronoa markatu dute. Begira San Pedro, arraunean presari gabe, ondo bukatuz. Begira. Gutxi ikusi dugula, baina ikusi duguna ona. Aitor Galtza, 5. tostan Aitz Ortiz, Karballe da hor, 4. Errota, Arostegi ere bai. Gazteak, jarri egin ditu Mikele. Eta hauek egin dute lanan eguan, garbi dago. Beste nobedadea, babesleri gabe, treneroetan bintzat. Alaxe da, babesleri gabe. Eta Antxon Korman presidentearekin atzo bi hitz egin ditun, da jator eta garbi, adirazi zizkigun, diru gora bera horiek, eta Foru Aldundiarekin Pasaia bandera egiteko. Argi, sus Maria eta Jose. Hori eskapa. Pekatu latza egiteko. Ura eskapa. Zorian izan dira San Pedro tarrak. 2 segundu galtzea ez da ezer orain. Ez da ezer. Ikusi eginda bazetorrela justu, Garbi, larri, azken momentuan. Eta eskerrak Beristain. Zuzendu du Beristainek, baina arrisku handiak hartu ditu. Oi. Eta noski orain atzetik dira. 2 segundu tiranek San Pedro hori, baina... Ia estriborretik eman dute. 9:29 San Pedrok, 9:29 eta tiranek 9:40. Ea atzetik zer, baina 9:26 egindu Astillerok, eta tartea oso handia da. Lan erditan 13 segundu San Pedro hori. Hemen datoz San Juan eta Kabo, oso parekaturik, San Juan aurretik, pixkatxo bat. 9:27. Astillerok baino 11 gehiago, Ibon. Astillerok 9:26, 9:27 San Juan eta Kaborentzat. Begira, sartu egin du, aurrena sartu, eta atera egingo du orain, ikusi du estriborretik eman bertzula, eta atera duenean ala ere. Hasieran egin du pekatu arrauna sartu duenean, baina horrela ikasten omen da, eta... Larria izan da egoera, Bueno, 3. luzean Jaun Andreok, 3. luzean Kabok orain San Juani 1, Tirani 3, San Pedrori 6. Kabok hartu du estropadaren burua. Atzetik aurrerako jokaera hortan, temat eta indartxu Kabokoak, Ibon. Hori salda aldatuko urte batetik bestera. Hori genetikoa da, Ibon, genetikoa. Zaila da hori aldatzea. Orain San Pedrok, olako estropada egiten ari zenak, orain erreakzionatzen jakin behar du San Pedro. Bueno, ziagoan lanak izan dituzte, baina orain jakin egin behar du. Buru hotz eta segi lanean. Informatikarekin ari diren gure taldekideek emandako datoa. 5 segundoko galera izan duela San Pedrok ziaboga garaian. Hori da. 5 segundo. Hor kontua izaten da, aurrekalariak arrauna atera behar izaten du estriborretik ez emateko, beraz, egoki eta zuzen ez du espaldiatzen, eta gero treneru hori nork zuzendu. Orain jarritu behar dute, alden neurrian etxi gabe. Bueno, estropada ederra dugu hemen. Estropada ederra dugu, Kabo, San Juan, Kabo. Pare-parean biak. Eta ikusiko dugu tiran ere. Begira irudi honetan, hor Kabo nondi zetorren eta tiran nondi zetorren. Dezente estriborretik. Tiran errekuperatzen ari da, San Juan eta Kabo parean dira, tiran 2 segundora, San Pedro 6 aspira. Erne tiranekin.
Eta San Pedro gertatutakoaren ostean, begira, egin ditu bi luze bikain, maniobrak kaskarra, eta orain hirugarren luzean, dena behar bada hor, konzentrazio puntu hori galdu, jende gaztea ere bai, tentsioa, gaztea ere bai, hori da. Jarraitu egin behar dut. Bi luze eder egin dituzte. Haizea ere bai gora, orain begira, 10-etik gora, prebizio hori zen, 8 bataz bestekoa, 12ko ufadak iragarrita genituen ipar ekialdetik, eta ematen du goruntz egin duela, nabarmenago orain igual, behar bada Ibon luze honetan. Banderak ere, gu gauden leku honetan, lehen baino indargeiagorekin, mugitzen dira. Lehen txandako, lau traineruen mesedetarako. Orain Astillero eta Zierbena, bigarren ziabogan, txanda honetako laguntzien denborak hobetzen ari dira. Horre iruditzen zait, tiran lehen ere esan dut, kabo baino, estriborrerago dator, kale bat bai behintzat, Begira David nola doan, makur egin da. San Juan ari da referentzia markatzen orain, referentziarik onena San Juan darrena, kabori segundo bat, tirani 3, San Pedrori 9. Orain San Pedroko pasaitarrak orain sufritzen, beste segundo bat ere bai. Hauei, etentzaie, soka. Kabo San Juan, Kabo, hor dago nagusitasuna, txanda honetan, hurbil tiran. 3 segundora, San Pedro ja segunduak galduta. Ea ba. Haize gora berak, bapatean ikusi dugu fadatxo bat, 10-12, orain gutxiago 6-7. Laizzer hasiko dira, nola Ugaitz eta David, traineruak zuzentzen. Astillerok hemen markaturikoa, 3. ziabogan, 14 eta 29koa izan da. Gogoratu Astillerok irabazi duela, lehenengo txanda, Zierbena, Portugalete eta Zumaiaren aurretik. 12 segundo. Tiranek 14 eta 51. Eta diferentziak hor daude. Tiran, Astillero eta Zierbenaren atzetik. San Pedrok 15-0 bat, San Pedrorena Portu eta Zumaiaren atzetik baita ere. Eta San Juan eta Kaboren artean, segundutxo bat, Pasaitarren alde. San Juan eta Kabo hor duzue pantailaren goikaldean. Iruditzen zait bi hauen artean azken luze oso polita ikusiko dugula. Bai, ala dirudi. Biak ere, talde hauek gainera, beraien arraunketagatik eta, normalean, ondo esprintatzen duten trainerua dira. Kuadrilak igo behar direnean erritmoz eta, bere arraunkerak hori egiten uzten die. San Juan lehenago, San Juan aurretik, garbi. Trabeskatzen bai behintzat. 14 eta 57, hala ere Astillerok baino 8 gehiago. 14 eta 57 eta Kabok 14 eta 58. Bueno. 3. ziaboga egin eta gero, denborarik onena, Astillerok 14 eta 29. Zierbenak 7 gehiago, San Juan 8, Kabo 9, gero 5. litzateke Tiran, Portu, Zumaia eta San Pedro. Eta Tirango prestatzailearen hitzak ere bai, Jose Angel Cambadosen hitzak orain labur. Estropadazia aurretik errendimendu handiko zentroan antxe grabatutako. Presentamos creo que bastante bien. A estas alturas, como a todos, ¿no? Nos falta un par de puntitos más, pero creo que llegamos bien. Veo que va a ser una regata muy física y muy dura. Y el que más, resistencia tenga físicamente, creo que va a sacar más beneficio, porque después tienes que acertar también un poco con las palancas, que al ser estar al remar diferente, ¿no? Al ser otra agua, no controlas tanto como en la mar. Horba, Cambadosen kezka, eta momentu zerne, Galiziarrak nolakoa diren, San Juan nagusi, Kabori 3, Tiran 4, San Pedro urrutiago, 14. Bien bitartean hemen, 3. ziaboga osteko zailkapena, eta zailkapen xelebrea, Gaztainazpi jauna. Bai, zelebra edo Astillero orgoran ikusten dugulako, baina ez zait iruditzen hori aizearen abakarri denik, Iaz ere, kuadrilla honek,
tarteka estropada bosgarren posturen bat ere bai, lortu zuen, eta gaur Tarraun txikia galdu, eta beste hor beste segundu pare bat gutxienez joan dira. Pentsa, eta orain beste burruka perakoa, San Pedro Zumaiarekin eta Porturekin, han 4 eta 5 segundu galduak ditu. Zumaiaren azken luzea, ez da bat ere hona izan, tiroa jota zetozen eta Zumaiarrak. Bai. Orain aukera izan dezakete San Pedrotarrak, punturen bat berreskuratzeko. Eta ez da berdina, 11garren edo 12garren joan hemen. San Juan nagusi da, atzetik parean Tiran eta Kabo. Tiran eta Kabo parean, San Pedro 14. Hau da GPS-ak ematen digun datua. Hemen garbi dagoena da San Pedro txandako 4. izango dela. San Juan buruan da, ontzi bateko errenta, baina metro batzu falta dira oraindik eta ea ba. Dagoeneko San Juan darrek, bai, 600 metro falta dituzte San Juan darrek, 300 metro baino gutxiago aurreko bikoteak, Tiranek, San Pedro pixka gehiago, ea ba. Hau ere nabarmen, palak igota, Mikel. Patroia iziaren alde, orain lehen makur ikusi dugu. Alvarez, eskatzen. Eskatu. Ermelo izango da aurrean, kotrentza horrek, Bai. Salatzen du. Elmugan Astillerok 19 eta 29 markatu du. Zierbenak 19 eta 36. Ea orain. San Juan. Tiran azken txampan ez dutzen. Kabo baino bizkorrago. Baina datu ona orantxe Elmugan. Tira ba. Garbi Astillerren denbora ez dutela hobetuko. Hori Zierbenak aurretik garbi daukagu. Bai, 19 eta 37 Zierbenak baino bat gehiago, Tiranek. Behin-behineko denbora, noski. Handator, San Pedro tarren Libia. Zumaia baino hobeto. 19 eta 53 Zumaia baino 4 segundu bizkorrago. Portu eta Zumaiaren artean. Ez da, Mikel? Bai, eunenekoak hor baztertuko ditugu, baina hori da datoa. Portuk 19:48 egin du, San Pedrok 19:53, Zumaiak 19:48. Behin-behineko datuak, baina ez da aldaketarik izango. San Juan. San Juan, denborarik onena markatzen. Tirani 2, Kabori 4. GPS-ak ez du gezurrik ezate. Teknologia zalea garagu, jaun Andreo. Argi San Juan. San Juan! Bai, San Juan! 19 eta 35. Zierbena baina, hobea printzipioz. Eta Kabok 19 eta 39. Behin-behinekoak dira. Eta Astillerok 19 eta 29. Lehen txandako garailearen da referentzia. San Juanek bigarren txandako irabazleak 19 eta 35. Lehen txandan aritu den Zierbenak 19 eta 36. Bigarren txandako Tiranek 19 eta 37. Bigarren txandako Kabok 19 eta 39. Portugaletek 19 eta 48 lehen txandan. Bigarren txandan San Pedrok 19 eta 53 ordu zuen zailkapena. Zumaiak 19 eta 48. Eta hau ikusita, zer esango dugu, Astillerrena oso ona, San Juanek lan egokia eta kolpea nolabait Kaborentzat, zeren urrengo txandan 4 handiak ikusiko ditugu, eta Kabok urrengo estropada, bigarren estropada apalenen multzo horretan egin beharko luke, eta gero Portu, San Pedro eta Zumaia nolabait kinila gehienetan apalen lehian jartzen genituenak, Ibon. Bai, hor ikusten duguna da, Astillerok beldurgarria egin duela, haizeak haize eta baldintzak baldintza, ez dezagunaztu, arraun txikia puskatu duela, eta gero, bigarren lekutik, 5 gora, 4 segunduan, hor bat 3-4 puntu erabaki direla. Sevillan gara jaun Andreok, handien txanda berehala, horrezko txandan, Kaiku, Orio, Urdaibai eta Hondarribia, Merkatala holkuak eta berehala gara, Guadalquivirreko uretatik estropadarekin jarraitzeko.
Agur bero bat berriro ikusentzuleok, Sevillatik, Euskadi Basque Country banderaren laugarren edizioa hemen jokoan, orain artean bitxanda jokatu eta gero, Astillerorena da, Kantabriarrena, kronorik onena, 19 eta 29 lehen txandan irabazi eta gero, atzetik San Juan, Zierbena, Tiran, Cabo, Portu, San Pedro eta Zumaia. Eta orain, azken ligako lau handiak, lau favorituak lanean. Lehenengoz, joan zen demoraldian 3. bukatutako Orio eta 4. amaitutako Kaiku. Eta gero minutu bat beranduago, 2. izandako Urdaibai eta egungo txapelduna Hondarribia Jaun-Andreok. Lau handien txanda eta estropada handia ikusten ari gara hemen Guadalquivíreko ura hauetan Ibon Gaztainazpi. Bai, orain arte nabarmenduko nuke. Estileroren denbora benetan ikusgarria, 19-29 denbora baino, eman duen maila, San Juanek ere ondo, Tiran eta Cabo bezalako arerioi, aurre nola hartu dien, eta horrea pixka bat ikusten hasi gero, pronostikoetan eta jotzen genuen, ez da, Portugal eta San Pedro eta Zumaia, momentuz, beran direla. Orain, hemen beste detalia begira, Orio eta Kaiku, zain nola dauden eta itzalbila nola datozen. Noski, Kartujaren pasarela edo zubi horren azpikaldean, eta berehala epaileen agindutara kokatuko dira. Estropada politarik gara ikusten hemen Sevillan Jaun-Andreok, eta ea lau handiek nolako maila ematen duten, hemen liga irabazteko hautagai asko, hautagai sendoenak aurrez ikusi duguna kontutan hartzen badugu, plantillak eta bar, esan beharrik ez dago Hondarribia eta Urdaibai direla, baina hemen txanda honetan beste bi arraun elkarte handi ditugu, Orio eta Kaiku ere bai, eta benetan badut gogoa urrengo 20 minutu hauetan zer gertatu den jakiteko, benetan uste dut maila handiko estropada ikusi behar dugula. Bai, eta besteak beste, Kaiku eta Urdaibai orain arte oso gutxi ikusi ditugulako, Hondarribia bai, Mutrikun eta Lekeition, aurten Hondarribiak treniruan jokatu dituen estropatenak irabazi egin ditu. Bueno, hor neguko txapelketa hartan denborarena egin, baina kaleratu izan zen, baina azkarrena bere izan zen. Orio ere ikusi dugu. Erne! Atzera goda, Kaiku? Ez da txanola dut. Bai! Bota dituzte balanera, hortxe ditugu. Kaiku eta Orio. Bizkaitarra eta San Nikolas trainerua. Zurinaga makurtu da. Ea ba, Kaikurena hasiera indartsua, segundutxo bat sartu nahian Oriori. Hemen da, Bizkaitarra, Laka eta Korta, esango ditugu, ofizialki Laka da, entrenatzaile bezala agertzen dena. Eta hemen nire ustez, aurten Kortak nire gustura eta neurrira egindako kuadrilla Ibon. Hori da, Zurinagak berak esan du aste honetan Euskal Telebistan, bueno, 13ko benetan interesgarria daukala, eta nabarmenduko nuke, errekuperatu dituela, 2009an, ontzi galaktiko ditutako hartaktik, bi espaldak, Angel Mari Rodríguez, Iker Pascual, Jon Larrañaga ere bai, Getariarra eta Hondarribian garaipen handia lortutakoa, barruan da. Bueno, Hondarribia eta Urdaibai ere lanean ditugu Jaun-Andreok. Ea ba, momentuz Orio eta Kaiku gogor lanean. Orain Orio Kaiku baino segundutxo bat bizkorrago. Hemen Orio, Josean Olaskoa Gaizperro itzuli da. Makazagari errelebo hartu eta hortxe da. Eta aipagarria gaur bere burua kanpoan utzi duela. Eta kanpoa maita ere Larrea, itzon indartsuak. Bai. Horrek badu bere ezan nahi. Irakurketa nire ustez, Garbia, hanik eta ontzik harinena, bi astun bakarrik, astun edo Etxebeste eta Lizarran, baino gainerakoak, Aizpurua, Odei Arrizabalaga, Larrea, Lasarte eta Olaskoaga kanpoan dira, eta Orion bi debutari, Aritz Lizarralde, Altxerrik ez da, Juanito Zenaren biloba eta Miguel Angelen biloba, eta bestetik Unai Lizarralde eta, bueno... Arrobiko bederatzi! Hori da. Arrobiko bederatzi hemen utzi. Trenerua, gaztetua eta Orio tartua. Ikusten dugu gaurkoan, eta hori nik uste Oriorentzat albiste hona dela. Herrian ondo hartuko den erabakia. Bai, kuadrilla hurbildu, ez? Bueno, hemen Hondarribia. Hor Bañanos prestatzaile Amunarriz, eta Hondarribiari dagokionez, Osertz Lekeitiora joan da, han arraunlari eta entrenatzaile lanetan, eta gaur hemen ere bi veterano handi ikusten ditugu kanpoan.
Hori da. Ordezkoen tostan esango Hori da. Gonzalo Carrion, aurten Hondarribiaren fitxaketa edo zera bakarra arraunlari bakarra joan da, Arrobiko 3, eta Urko Redondo punta-puntako arraunlaria, gaur hortxe da, aurreko brankan, eta bestetik Asier Puertas ere lehorrean da, baina estriborra esate baterako bai askontxa jokatu zuena, eta Baborretik ere asko. Aurkezpenarekin ari gara hemen, Salzamendiren taldea, berak esana du, bilotzean aldaketa gutxi, eta onerako eta txarrerako. Gaur, adibidez, Berzeitz askue kokatu du, hirugarren tostan hor istriborren, Txila bidudez kanpoan utzita, eta, bueno... Banoren Bekere bai, kanpoan, eta aurtengo, Mikel Azkarate, iaz hori aritu zen Ondarrutarra, hoxe nobedadea eta barruan da. Bueno, Hondarribia, denborarik onena markatzen ari da, baina hau estu doa. Urdaibai eta hori 2, Kaikuri 3. Eta Hondarribiak, lanean hasita ja 2 minutu terdi baditu, eta Hondarribiak Lekeition zer egin zuen 3. minuturako, Ibon? Bai. 2. minuturako ere pentsa, Orio bati 6 segundu atera. Egia da orduan hemen lanean ari diren batzu falta zirela. Adibidez Urdaibai, Kaiku bera ere bai, baina hau beste estropada bada. Eta hala ere Hondarribia buruan da, Bermeotarrak segundu batera, Orio bira Kaiku 3. Ea ba, joerak dira horiek. Pasaden astean gaur 8 keragarrizko lehenbiziko luzea egin zuen, Hondarribiak. Ea orain, lehenbiziko datu hauetan, referentzietan aurretik da, ea nola garatzen den. Han ikusten dugu Orbainen ozbera, Zodiakean, eta Zurinagara entzun dut, 20, balizarako. 3 segundotan dira, Hondarribia buruan, Urdaibai batera, Orio bira, Kaiku ere bira. Ea maniobra. Argi ziagoak, San Pedro eta Astillero hori begira zer gertatu zaien. Eta referentzia Astillerok 4 eta 42 markatu du. Argi. Hondarribia aurretik. 10 pala orain txeskatu ditu Zurinagak. Ea, zuzentzen, norrazten den lehenago. Kaiku eta Orioren artean segundu bat dantzan, pare-parean doaz. Lilla biak hasi dira. Ea. Astilleraren 4 eta 42 hori ez dute hobetu. Orio pixka lehenago sartu da, ea ontzia zuzentzen orain. 4 eta 46 eman diote Kaikuri, 47 Oriori. Astillero baino nekezago biak, Bai. Kaikuri 4 eta 46, 4 eta 47 Oriori, Zierben aberak 4 eta 44 egin du. Orain irteerak asko markatzen du, Hondarribi eta Bermeo. Segundu bat berdeen alde, Hondarribiaren alde. Hori da GPS-a markatzen diguna. Hondarribi Urdaibai, maniobra ostean, parean dira Kaiku eta Orio. Ikusgarria doa, hau, Ibon, oso orekatua. Horixe du, erlojupekoak eta denboraldi hasierak. Ea orain, Amunarriz hasi da eragiten, baita Gorka ere. Argi, Hondarribia bera. Hondarribi zertxo baita aurretik. Pare bat osta. 4 eta 45 eta 4 eta 46 Urdaibai. 4 eta 42 egindu Astillerok, Zierbenak 4 eta 44, 4 eta 45 Hondarribiak. Txandako onena, baina tartea oso txikia, 4 eta 46 Urdaibaik, Kaikuk hori egin du, Zumaiak ere bai, bentsazazu, lehenengo txandan, Oriok 4 eta 47. Oso interesgarria doa Jaun Andreok hau eta oso orekatua. Orain bigarren luzean, Hondarribi eta Urdaibai ia parean, momentu bat ez parean, orain segundu bat Hondarribiren alde markatzen du, Orio ere segundo batera, Kaiku bira. Bai, Orio gaur hartu dio orain, Kaikuri. Erritmoan, ea, Orio eta Kaiku. Hortxe, erritmo beretsuan datoz. 2 segundutan datoz. Lau traineruak 2 segundutan, Ibon. Bueno, ba honek esan nahi du. Ederra, ederra da. 6 minutu 7 ez oraindik estorpadazi dela, oraindik lan asko eta asko dago. Orain hasiko zaie, nekea ere gaina hartzen, orain blokea mantendu behar da. Abiadura eta blokea mantendu. Eta, hemen beste kontu bat, hau talde kirola da, Miguel, hemen nahikoa izaten da. Mutil bat pixka bat galtzea, bai, bere euna ez ematea mutil batek, trainerua erortzen azteko, Hondarribi buruan, Bermeotarrei 2, Orio eta Kaikuri 3. Gero irudiak eta ikusita badirudian, haize gehiago dagoela. Hori garbi. Hemen olimpiarerako saioetan trebatua direnak,
Kartuja inguruan babes gehiago eta parketa inguruan eta errendimendu handiko zentroaren ingurura hurbilduta, hor nolabait haitzeak beste abiadura bat hartzen duela esaten dute hemengo adituek, eta hala dirudi gaur ere hori gertatzen ari dela. Hondarribia kronorik onena markatzen eta hauxe du momenturik onena estropadan. 3 segundu, 2-3, Urdaibairi, 4 Orio eta Kaikuri. Hondarribiarekin goaz entzuten dugu eta hor azpikaldetik Joseba Amunarriz. Aurrea guazti, nola esan du. Hondarribiak 4, Urdaibai eta Kaikuri 6 Orio orain. Bai, oraintxe du momentua. Oraintxe momentua. Eta estropadak irabazteko momentuak aprobetxatu behar dira, Orain azkarrago doa. Horka Aranberri ere hortxe duzue pantailetan. Hau kudeatu egin behar da. Iruditzen zait hori esan nahi duela orain Amunarrizek, ezta? Ez iztutu ez larritu. 4 segundu horrelako estropada batean. Oso errenta polita da, oso errenta polita. Gainera ohituta daude, erlojupekotan 4 segundu hauentzat, abantaila muntia da. Orain Kaiku 4, Urdaibai 5, Orio 6. Kaiku estropada egiten ari da, Ibon. Atzetik ere ibili da, Orioren atzetik ibili da. Oraintxe, Zurinagak amarreskatu die. Lanerditan Astillerok 9:26 markatu du. Hori Irakoitz, pantailaren ezkerraldean. Garbi dator aurretik Kaiku. Ea nola moldatzen diren maniobra. Kartuja subira hurbiltzen. Lanerditan Jaun Andreo. Euskadi Basque Country bandera jokoa. Arruska enprestatu da. Ontzi bete. Ontzi bat, Garbi. Kaiku 9:23. Oriok 9:27. Ateratzen ere horixe. Astillerok 9:26 egin du baina Ibon. 9:26. Kaikuk 9:23, Zierbenak 9:25, Orio, San Juan eta Kaboren demoran, 9:27. Ea orain Oriok, 4 segunduko galerarekin nola ekiten dion 3. luze honi. Hondarribia Kaikuri 4, Urdaibairi 5, Oriori 7. Hori adierazten digu GPS-a. Hondarribia kronorik onena markatzen, geure begiekin ere garbi ikusten dugu. Balizara hurbiltzen eta... Ontzi terdi edo. Bai. Ondo, Hondarribia. Hobetuko aldu Astillerok kronoa. Urkoria bisua, 9:26 zituen Astillerok. Ba ez. 9:30 eta Urdaibai 9:33. 4 segundo. Astillerok Hondarribiari. Oen ikusi beharko da, haitzearen eragina ere bai. Falta den estropada erdi hontan. Bere txandan, horrezko txandan aurretik Hondarribia, baina Lanerditan denborarik onena Astillerorena da 9:26. Hor da zelkapena, 9:26 Lanerditan. Hondarribiak 4 gehiago, gero Kaiku, Urdaibai, Zierbena. Astillerok estropada egin du, horrez dago dudarik. Esan dugu lehen, baina orain ikusita horrezko txandan nola doan, erne. Eta Hondarribia ere tartea zabaltzen, orain horrezko txandan Kaikuri 5, Urdaibairi 6, Oriori 10, eta barne lineatik adirazi didate, prest dugula baita ere, Mikel Orbañanosekin, estropada aurretik goizean grabatutako elkarrizketaren zatitxoa, aurrera beraz Orbañanos entrenatzaile handiaren hitzekin. Bai, momentuz bintzat ondo iristea gaurko estropada, eta berdintasuna da nagusi, eta honenak irabazteko aukerak ditun, eta alde hortatik bairutz horra horren izango gara. Bai, bero aldetik emateu bero handia izango deula, eta bestela bintzat estropa ere muaz, aurki muikorren jokatuta esautze dugu, eta irutzai berdintasuna izango ala bikaletan. Bai, ala da, akaz txikina eta alo hartzenak iritzei gaizti ordaintzea dekala gaur, traineru asko izango gehalako denboa oso gutxitan. Ondo iristega eta ondo ateratzean danak. Hondarribia aurretik Jaun Andreok, 7 segundu Urdaibai eta Kaikuri, Orio 12, goazen Hondarribiaren ontzira! Orain txamarrak eskatu.
Astrillon eta Sagartzazu. Hankeko entosta gaztea da. Bai. Han izango da, telebistaz estropada ikusten nozertzen. Bai. Seguru, agur bero bat berarentzat. Lekeitioko arraunlari eta prestatzaile bera. Iaz dagoeneko jokatu zituen, Sagartzazu. Bai, estropada honak, bai, garrantzitsua. Eta hor ere maniobra, gaztetu eta arindu. Hondarribia tartea zabaltzen orain 3. luzean. Kaikuri 8, Urdaibairi 9, hori 13. Bandera bila dio, Joseba Munarrize. Kaiku bigarren jarri da, Urdaibairen aurretik. Estropadaren bigarren erdi hontan, azken 2 luzeetan, bandera irabazteko, 4 segundu jan behar dizkio Astilleroi. Horre ikusi duguna bestea, Mikel, Zubiko irudi hortatik, Kaiku nabarmen, Ibaiaren baia ertzeti zetorrela. Hondarribia baino estriborrera joan da. Eta hori, lehen kaletik doazenek duten posibilidadea da. Hor, iskate... Bere, jakingo dute, edo ondoak, edo babesak, edo zer den. Entrenamentuan antzemango zuen zerbait behar bada. Baina zer den, Kaikuk hori erabaki du, Hondarribiak ez. Hondarribiak berriz, bere kaleari ustea. Hondarribia buruan. 8 Kaiku, 10 Urdaibai, 15 Orio. Tarteak handiak orain. Bai, orain hori da, Hirugarren luze honetan. Orain sufritzen. Une kaskarra orain, irakoitzen mutilentzat. Munarriz, piztuta. Dena eskatzen, dena animatzen mutila, egurra. Ukabilkadak ziren. Astintzen ari da. Ontzia. Orain Astillerok 14 eta 39 zituen. Han 3. luzean. Alaxe da. Aizeak bera orain begira, utzialdia hor. Banderei erreparatutan nabarmen. Batez. Zer den aizeak kapritxosoa, Eta gustagarria, 14 eta 39, oraingo ez dute hobetuko, bizpairu gehiago. Hauek. Ea ba. Kaikuk 14 eta 41. Oriok 14 eta 49. 14 eta 41 Kaikuk, 8 gehiago Oriok. Orain nabarmena utzialdia horre, Mikel. Eta erabakigarria ere izan daiteke hau. Izan daiteke. Hondarribi Kaiku baino 7 bizkorrago, Urdaibai 9, Orio 14. Hemen Hondarribia. Ea ba, maniobrara, badoaz, balitzaren bila. Castrilloni, azkar giratuko jau. Azkarin behar dugu, azkarin behar dugu. Baborrankekoa zeitu nazteko arraunean. 14 eta 29 zen Astillerorena, eta Aixa Hondarribiak. 14 eta 35. 14 eta 35. Luze batean, 8 jandizkio. Barealdia, sasoia, dena, behar bada hor, tartea. Eta Astillerroren arrauna torrizait burura, hemen arraun txikia. Eta ere, hor, segundu pare bat, gutxienez joan da. Bueno. 14 eta 35 Hondarribiak kronorik onena markatu du hor. Astillero bigarren izango litzateke 14 eta 39, Kaikuren kronoa 3garrena 14 eta 41, gero Urdaibai 14 eta 43, 5garren Zierbena, 6garren San Juan, 7garren Kabo, 8garren Tokia, Orio, 3garren Ziaboako denboratan, gero Tiran, Portu, Zumaia eta San Pedro. Ea nola bukatzen dena. Bai, Oriok, Zierbena, 5garren lekua, 3 segundura du. Horbil, oso tarte txikia dago. Hor, 3 lau segunduan. Ezin da ondoriorik atera. 5 puntu igual. Hemen atera daitekeen ondorioa da, 3garren luzean, Astillerok zuen errenta goiti bera jan, eta beste 4 segundu sartu dizkiola Hondarribiak. Hori da niretzat gakoa. Eta seguru asko, banderaren garaipenari begira, giltza nagusia gaur hemen Sevillan, Ibon. Hori, eta gero bestetik, Hondarribia txanda manejatzen ari dela eta dominatzen ari dela. Oso, ondo. Honek dituen beste irakurketa guztiekin. Noski, 4 oilar handiak hemen jarri, elkarri mokoka, eta Hondarribia joan da. Baita ere, niretzat azpimarratzekoa, Kaiku Urdaibaien parean da bilela. 7 segundura. Eta Orio 15 geratu dela. Oriok lehen luzean eutxi, bigarrengoan, zertxo baitizkat... 8garren minututik aurrera. Hori da, hor arazotxoren bat, baina
estropada oso berezia baita hau, oso berezia. Begira, dagoeneko, hasi dira, sarritzen. Goazen Hondarribiarrekin. Eta Bermeotarrak hortzak estutzen, Kaikurekin, puntu bat, segundu bat. Zer den, Josebak 2 minutu, eta oraindik 3 falta. Mutilak banak animatzen ari da, badaki ari direla, badaki ondo ari direla. Hori egoren, erritmo altxadu, agarmen. Kaiku eta Orioren arteko diferentzia duzue pantailan, lehenengo bikotea da hemen, 8. 8 segundo, Kaiku hori, Hori ere kontuan hartzeko moduko izango da. 8 segundo erloju pekoan, tanda berean. Hondarribik Bermeori 7, Urdaibairi, Kaikuri 8, Hori 16, bigarren posturako hemen, haundien artean, Urdaibai eta Kaikuren artean dago burruka polita. Hondarribia estropada egiten ari da. Favoritoa zen, egungo nagusia, joan zen urteko txapelduna, ez hori bakarrik, 2006an irabazi zuen lehenengo, 14ean eta 15ean bi jarraian, 3. nahi du koroa irabazteko, Erne, Urdaibaik ere badu aukera hori, 2004, 2007, 8 eta 10, 4 garaipen ditu Urdaibaik, San Miguel Ligan garaipen gehien bildutako arraun elkartea da, Kaikuk 3 ditu eta koroa etxean, 3 jarraian kortarekin, Begira, egiazu garazoak. Bai? Bainat egiazu kontrankean ezin segi, ez? Etzan ezin izi joan. Bai. Etzan zer du? Rakatekoa edo badu zerbait. Bai. Alduen bezala parra pasatzen ari da. Ikusi. Bai, ezin nigun dila. Alduen bezala, eta oraindik metro falta ditu, 350 bat metro. Hondarribiko kontrankekoa. Arazo gertatu dara, tostaren bat puskatu edo mina hartuta edo dena delakoa, enbarazurik ez egitea terreneruaren joanari. Batian sartu eta batean ateran. Naiz eta tira ez, enbarazurik ez egin. Oso estropada ikusgarria hemen Sevillan, bikaina benetan. Denborak, bideo finisha pasata gero, 19:22 eta 86 hori da Hondarribiarren denbora. 19:22 eta 86, 12 puntu. Urdaibaik 19 eta 26, 11 puntu. Astillero 3, 19 eta 29. Eta benetan egun handia Astillerorentzat. Izan ere, urrengo estropada etxean izango dute eta horrezko txandan arituko dira. Eta hor izango da baita ere Kaiku 19, 30, 26, San Juan 5, 6 Zierbena, 7 Tiran, 8 Kabo 30 eunen Kaboren alde, beraz Kabo bigarren txandan izango da urrengo jardunaldian, Orio lehenengoan. Orio 9, Portugalete jarraian, San Pedro eta
Zumaia, eta benetan haundia gaur hemen ikusi duguna, eta berehala protagonistekin ere hasiko gara, bandera ematea ere, noski, eskaini behar dizuegu, eta estropada haundia gaur hemen ikusi duguna, erakustaldia eman du batipat Hondarribiak, Ibon. Hori da, azkenean, errenta lau segundu eskasekoa izan da, baina hor nabarmenduko nuke, ari nintzen esaten, Hondarribiak bere txanda ondo irabazi duela, eta hor azkeneko luzean begira zer arazo izan dituen, hor kontranketi dihoan mutila, baborrean, hor zan ezinik ari da, eta hor izaten da askotan tosta mugitzen delako, bai, ezin postura mantendu, edo krakatekoren bat izan duelako, edo bestela, bizaragoari ezina etorri, eta nobedadea egin, eta baina nolabait ere itxuratu dute, eta zer diren kontuak. 7 segundukin zetorren, Hondarribia, Urde Ibairen aurretik, eta orduan galdu du. Bueno, entrevistekin hasteko moduan gara, ea realizazioko lankidek ere baiezko ematen diguten, hemen txegara zuzenean Sevillan, Guadalquiviren, Hondarribia nagusi hemen da Francis González Etxabarri. Soriona, Francis! Demoraldiko lehenengoa, benetan estropada haundia, erreferentziekin ere gaur etzen erresa jokatzea, eta lortu duzue. Horrezko txanda kontrolpean izan duzue, eta azkenean Astilleroren denbora ere ongi hobetu duzue. Bai, oso estropada zaila izan da, ez? Hasieratik ikusi dugu lehenengo txanda horretan Astillero markatu duen denbora oso denbora ona zela, eta gero ikusi dugu, ez? Haizea gero eta gehiago zegoela, eta zailtasuna bigarren txandakoak, eta baita guk bi lehenengo luzean nahiko haizearekin, eta bueno, nahiko kostata, ez? Oso berdinduta joan gera beraien denborekin, baina azkenean lortu dugu, ez? Denbora hori hobetzea eta lehenengo garaipen. Nik ez dut oso garbi entzuten, nire hemen aurikulalertan Francis González Etxabarrik esandakoa, lankideok ea hori ongi aideratzen den, da Euskal Herrira ongi irtetzen ari den, oso hori baiestatu didate, primeran, eta jarraitzen dugu. Beñatek Giazurekin ere gora beratxoa izan da, ze informazio duzu, ze iruditu zaizu? Guk ez daukagu bat ere informazio, motorakin izan dugu harreman zuzena, eta ez dakigu zer gertatu den, baina, bueno, badirudi arazo txorren bat izan dela. Eutsi dio ala ere berak, eutsi dio. Eutsi dio, eta, bueno, ala ere ikusi dugu, denbora markatu dugun, bere lana bikainein du. Hor dago txapeldunaren indarra, hor dago zuen lidertza, txapeldun bezala bukatu eta lidertzan hasi demoraldia gauza ederra da. Aldez aurretik ikusi duguna ekainean, aurre demoraldian eta baiestatu duzu gaur goiti bera. Bai, nik uste dut denboraldi osoan, bai neguan egindako lana ikusi dugu, egindako jetxieratan gure maila eman dugula, bai gero aurre denboraldiko azken bi estropadetan ere, eta bueno, gaur ere gure maila eman dugu, eta lehin beharko da, ikusten ditugu beste arerioak ere ez direla makalak eta lana bikain egin behar dela aurrean egoteko. Eki, gaur harrera berriro? Gaur ez, berandu... Berandu helduko zarete, oso berandu? Bai, oso berandu, arranlaria behatzietan dute gazkina eta berandu iritsiko dira, beraz gaur ez dago harrerari. Utziko duzu biharko? Egingo dugu, beste non baitean. Oso ondo, sorionak eta ongi egin, bidaia Euskal Herrira. Eskerrik asko zuei. Francis González Etxabarriren hitzak eta ea Izort Zabala hemen ingurura azaltzen zaigun, Izort Zabala, Bermeotarren ordezkari izango da eta berehala protagonistak gehiago hemen, bien bitartean Laizter bandera ematearekin ere hasiko gara. Patroien zelkapenean, Endika Perezi 3 puntu gaur, Alfonso Diazi 2 eta David Alvarezi 1. Eta berehala hemen gurekin Izort Zabala bera izango da eta denboraldi honetan Bermeotarren ordezkaria. Hemen dugu aspaldiko laguna Izort, ongi etorri berriro. Ondo, ze moduz, nolako balorazioa bigarren postu honekin? Erreferentzik euki, orain arte ez dugula estropadarik egin, Hondarribik eta Horizo eukidabez beste tanteo batzuk eta guk horrelakorik ez dugu euki eta nik pentsate oso maitza hona egin dugula. Eta Kaikurekin, hor burruka polita baita ere, ez? Kronoak aztertuz. Bai, horri bili gara, baina azken momentuan aurretik sartu gara. Nik uste dut, hor da gola, ez? Favoritoak horregon direla eta estropada oso ona ikusi dugula.
Bueno, hortzarete, Bermeotarrak indartxu, Hondarribi favoritotzat hemen, baina Bermeo ere sendo, hau hasi besterik ez da egin, beste 18 falta dira, izortz. Bai, ondino, 3 hilabete falta die, eta bakigu denboraldi luzie dela, bestiek abantai apur bat geure aldien deukiela, zeitzik kanteran hogeiz daudekie, eurek plantilla aldabe mobidu, eurek aldabe moduan, eta gu murriztute daukagu kopuru hori, baina, bueno, guk estropadatik estropadara, alegin egingo dugu irabazten, gaur egin dugu moduen, eta ia besteetan be apurbet 4 segundo edo 5 segundo aurrera gagozen. Eta zuretzat personalki sortze aldaketa, ez? Bizkai irratian eta hemengo Armailan aritutakoa zara, baina hor barruan aritzea edo hemen lehorretik jarraitzea, ziaroz berdina da, ez? Bai, eta hor galduten abil, ondino antolakuntza honegaz enago itxuta, eta bai, moldatu gara referentziak eta emoten, eta, nahiko ondo. Ederki, eskerrik asko, eta ondo segi. Zueri. Izortz Zabalaren azalpenak eta 3. tokian sailkapenean Astillero, eta Astillerokoei ere galdera pare bat, hementxe dugu Francisco Garate, presidente jauna. Muy buenos días, Francisco. Muy buenos días. Te veo súper sonriente, la verdad es que es un resultado excelente el de hoy para Astillero. No es para menos porque en el 50 aniversario del club, que Astillero vuelva a estar en la tanda de honor, que la regata del día 2, que es en Astillero, rememos en la tanda de honor, pues creo que es algo muy bonito, un regalo para la afición y celebraremos como se merece el 50 aniversario del club. 50 aniversario, regata otra vez en el pueblo. Y la verdad es que el de hoy es un momento mágico para el club, para los remeros, para el entrenador, para todos, ¿verdad? Bueno, vamos a ver, mágico no, porque hemos tenido la mala suerte de en la segunda ciaboga, que íbamos líderes de regata, romper la pica. Eso nos ha penalizado, que en esa ciaboga hemos perdido 4 segundos y en la tercera y última ciaboga hemos dado sin pica, con lo cual habremos perdido, no se sabe. Creo que hemos estado cerca del triunfo y que moralmente es para decir que Astillero sí ha ganado la bandera de hoy de Sevilla. Es decir, Sevilla pudo ser. Pudo ser, la verdad es que ha estado cerca, por supuesto. Después de una semana en la que ha habido en la bandera sotileza otro conflicto, no es el momento de hablar, pero habrá que extraer conclusiones para que temporada tras temporada no tengamos estos líos en Cantabria, ¿verdad? Bueno, creo que se soluciona de una manera fácil, pero esa regata tiene ese encanto. Cualquier remero de Guipúzcoa, de Vizcaya o de Galicia que ha remado esa regata, además de los cántabros, dice que tiene algo especial. Y creo que esa regata lo que debía hacerse es abrirla al resto de competidores y verían que es una regata con muchísimo atractivo y que eso no pasa de ser nada más que una mera anécdota propia del remo y de lo que se vive en esas traineras y en esos momentos. Pues muy bien, Francisco, enhorabuena por el trabajo de hoy y a preparar bien la próxima regata dentro de 2 semanas. Pues sí, tenemos trabajo porque es en nuestra casa, queremos ser condescendientes y recibir bien a todos los equipos, aficiones y a vosotros también. Esperemos vivir una jornada bonita y que sea el día 2 una buena regata en Astillero. Estupendo, felicidades para Astillero, gracias. Muchas gracias. Eta hortxe dira hondarribiarrak, bandera hartzeko garaian, Ibon Gaztañazpi lan egin behar da, ona iristeko eta bandera jasotzeko, egia esan hondarribiarrentzat denboraldia, aurtengo San Migueliga modu zoragarrian hasi da. Bai, pentsa, aurtengo San Migueliako lehenbiziko estropa irabazita, eta aurten treneruan berriro izango dugu, jokatu dituzten denak, irabazi egin dituzte, eta keragarrezko karrazi egin dit, karatek kontuak nola egin dituen. Ez den zalearenak, Bueno, hemen 4 segundu galduzki hau, han beste honbezde, banderak geurea behartzuen, Ez du gezurrik esan, Ez du gezurrik esan. Bai, eta hori da, iaz, lerrokautako estropada izan zen, orduan segundo erdi bat aterazion, Urde Ibairi, eta gaur, erlojupekoan, azkenean, 3 segundu, eta 84 euneneko izan dira, hor arazo batera izan dute, eta gaur, erlojupeko izateko arazoak ere ikusi ditugu, egia zurena, pentsa San Pedrotarrek ere, zeia estilo horretik hartu dute, ziaboga, Astillero ere bai, estropadetan gauza gertatu egiten direla, eta hemen jokatu egin behar direla kontuak.
gero Donostian asteburu hortan 10ean baita ere, bukaera 8 estropadaren ostean Zarautzen izango du Euskotren Ligan, 8 estropada, gizonezkoentzat 19 eta hemen urrengo lehia Astilleroren etxean izango da, Uztailaren 2an eta gero Zierbenan 3an Petronor Bandera. Tartean Getariatik K-ligako estropada izango dugu, emakumeen Gipuzkoako liga ere martxan eta hori ere eskainiko dugu datorren asteburuan, eta Hondarribiarrak ikusi nahi ditugu berriro, denak ontzian bandera eta guztiz, patroien zelkapenan esan dugu, Endika Perez San Juan Darrari 3, Alfonso Díaz Galiziarari Kabokoari 2, eta Galiziako David Alvarezi 1, orantxe bandera eta guztiz ari da poliki, agintarien ontzitik bere trainerura sartu nahian hurbiltzen. Esan duzu, jende mordoa dagoela, eta balantza ere, alako xea dauka. Bai. Galanta baborrera. Ederra. Eutxiko aldio. Hala ere, sendoa dirudi honek, Jesus. Bai, azpiko kilate izango du. Bai. Uixe behar dugu hemen. Bueno, zelkapen nagusia. Hondarribiak 12 eta bandera bat. Urdaibeik 11, Astillero 10, Kaikuk 9, urrengo estropadan, Laurako Orezko txanda. San Juan 5, Zierbena 6, Tiran Kabo. 2. txandan arituko dira. Eta 9. Orio Portu. 10. San Pedro 11. tokia, Zumaia azken postuan gaurko honetan, Oriotarrentzat zelkapen nahiko mingarria, egon. Bai, pixka bat gainbegiratuta, gaurko sailkapen hau, nabarmentzekoa, Orioren 9. ezta? Uste dut, jende gaztea baita gehiago, beste zerbait espero zela, eta, hemendik aurrerakoak izperra nola kudeatzen ditu. Gora araunak, sorionak Hondarribia nagusitu da jaun Andreok, estropada ikaragarria egin eta gero hemen Guadalquivírren Sevillan. Gozatu eder hartu dugu ba, Ibon, hasi dela berriro, goi mailako liga. Hasi bestera ikestea egin eta dagoeneko gu gauzak ikusten ere hasi gara, Ederki ba, eskerrik asko Euskal Telebistaren ikusentzule guzti-hoi, indarrik handienarekin saiatu gara hemen, talde teknikoa eta tindenak, eskerrak baita ere San Miguel Ligak emandako errestasun guztiengatik, eta ordua gainean dugu, bada agur esateko garaia, gaur beste puntu bat ere bai, debutaria izan dugu Ainhoa Iñiguez Anderea, komite teknikoan, Hidalgo jaunari errelego hartu eta hementxe izango da Eugenio Fernandezekin batera, izango dugu denbora berarekin hitz egiteko, matematikalaria, irakaslea Oxforren, arraunlariare bai, eta aportazio ederra, emakume honek San Miguel Ligari egingo diona. Ibon, bagoaz, sorionak Hondarribia, eta datorren hitzordua Getarian K-ligarekin, San Miguel Ligarekin, Kantabrian Astillero. Eskerrik asko eta agur guztiok.